Psikopatizia nola lagandu, esaten duguna, ez? Material eta jantzi erosoak, plazerra mugimendua, askatasuna, tarlajazioa, izpilua, oso importantea psikopatizaren gelan, bai du ez? Zenbat eta gehiago behiratu izpiluan, nire gorputza gehiago maitatzen dut. Zeren ikusten dut eta onartzen dut eta maitatzen dut. Igual horrela ez genuke izango dutugun zailtasun guztiak guk orain gure izpiluan begiratzeko. Zer izpiluan begiratzen gara, esan ez, ai, que guapa soa. Que bien no tengo esto, y esto que bien tengo, y esto que bien tengo, ¿ves? Eskotan begiratzen gara modu karentzialean, ¿eh? Pixka ze falta zait, eta ze falta zait, zer ez dudan hori bezela, ¿eh? Orduan, importantea da, ja txikitatik ere bai izpilua bizitzea, zerbait arrunta, normala, ¿eh? Eta begiratu, eta nosun beso, que guapas, no sé. Eta horrekin ere bai, ¿eh? Izpiluak laguntzen du asko zikomotezea den zure eredua ere bai ulertzen, o sea, ezagutzen zure eredua ez gara ikusten ez dela.